Sí, de acuerdo. Hala, nahi desuna, nahi desuna. Josema,
Egunon eta ongi etorri. Liturgi urte berri bati hasiera eman diogu gaur. Urtean zehar, Kristongandik datorkigun salbamenaren misterioa ospatuko dugu era askotara. Abendualdia, eguberrialdia eta epifania hartzen dituen aldia hasten dugu gaur. Espiritu Santuaren egitez, Maria Birjinaren erreietan gizon egin, jaio eta herri guztiei agertu zitzaien Jesus. Gizaki egin den jainkoaren semearen oroipena egingo dugu. Abendualdian jainkoaren hurbiltasuna oroitzeko eta ospatzeko aldia dugu. Jesus jainkoa gurekin. Abendualdiak 4 aste iraungo du. Kristo jaioa zela eta berriz aintzaz etorriko dela itxaropenez eta pozez ospatzeko aldia. Eliza zai bizi da, nahi du bere jauna berriz etortzea. Zatoz Jesus jauna, da bere otoitza. Gaur, La Palmako sumendiak sortu dituen kaltetuekin esan nahi diogu jaunari, zatoz Jesus jauna. Egoera berri baten itxaropenean zor dezazun haien artean eta gure guztion solidaritza. Zutik, eman dezagun hasiera Eukaristiari, abestuaz zatoz jauna. Zatoz jauna, gauri zu mundu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gure giza esperientzia da. Gauzak iluntzen direnean, argi beharra, salbamen beharra, zerbaiten beharra sentitzen degula. Guk abendualdiaren hasieran Jesus, zatoz, Jesus jauna, esaten dugu horrela, sufrimentutik, bestela zergatik esango dugu ez, dei bada, jaunari egiten diogun dei bat, gure goeratatik. Ilunpetan edo ilunaldi haundi xamarra bizi dugu. Baina argia, ez dugu guk Jesusek eman zigun argi hori baztertu nahi. Horregatik keinu hau egiten dugu Eukaristiaren hasieran, ez da, abendualdiko kandela argi horren seinale beraz abestuz hasiko gara. Abenduaren kandelak argi egingo digu, izadia ez dadin izan ilunaren gatigu. Bizi berria ernetzen doa, fruitu
itun zarra da gintza, antzinatik iragartzen du, salvamenaren hitza. Profeta zarren itxaropenez, barne pozez gabiltza. Zori pozgarria dakigun erreinuko bizitza. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatua markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, Amen. egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta betierekoa. Emaiguzu zeure fededunoi, abendualdia hastean, gugana datorren Kristoren bidera, ekintza honez beterik ateratzeko gogoa. Azken egunean bera aintzaz etortzean, haren eskuinaldean jarririk, zeruko erreinua iriz dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Audio jaunak. Begira, badatoz nik Israelgo herriari eta Judako herriari emandako hitzonak beteko ditudan egunak. Egun haietan eta garai hartan legezko muskila zorraraziko diot Dabidi, eta zuzenbidea eta justizia ezarriko du lurrean. Egun haietan Juda salbatuko da, eta Jerusalem lasai biziko. Ona hiriari emango dioten izena, jauna gure zuzentasuna. Jaunak esana. Zuzentasuna eman betiko bakea jauna. Argitu guri zuzentasuna eman betiko bakea jauna. Zuti prestatzen gera, San Paulo apostoloak Tesalonikatarrai egindako lehenengo kutunetik. Zenideok, egin dezala jaunak gero eta handiago, zuek elkarrentzat eta denentzat duzuen maitasuna. Handia den bezala, gu zuentzat dugun maitasuna. Horrela, sendo dezala zuen bihotza, Jesus gure jauna bere santuekin etortzean, santu eta eskakizunik gabe aurkez zaitezten gure aita jainkoaren aurrean. Gainerakoan, zenideok, eskari hau egiten dizuet, arren eta arren, Jesus jaunaren izenean. Jainkoari atsegin emateko nola bizi gugandik ikasi zenutenez, zaila zaitezte gero eta gehiago horrela bizitzen. Badakizue nolako irakaspenak eman genizkizuen Jesus
jaunaren izenean. Jaunak esana, Zuti prestatzen gara, Benjali entzuteko, aleluia abestuaz. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. aitza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei. Seinaleak izango dira eguzkian, ilargian eta izarretan. Eta estu ibiliko dira lurrean herrialdeak, itsasoaren orroaz eta olatuen indarrez astoraturik. Arnasarik gabe geldituko da jendea. Munduari gainera datorkionaren beldurrez, hortzia ere dardaratuko bai da. Orduan, gizonaren semea indartsu eta aintza handiz odeian etortzen ikusiko dute. Hori guztia gertatzen hastean, izan bihotz eta jaso burua, hurbiltzen ari bai da zuen askapena. Zabiltzate bada kontuz, bedi moteldu zuen bihotza, ordikeriaz, mozkorkeriaz eta bizitza honetako kezkaz. Egunura ustegabean gainera etorrez dakizuen sarea bezala etorriko bai da lurrean bizi diren guztien gainera. Beraz, egon erne eta egin otoitz une oro. Etorri behar duten oiei guztiei ies egin ahal diezaizuren eta zutik egon ahal zaitezen gizonaren semearen aurrean. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Eukaristi hasieratik esaten ari geran bezala, beraz urtearen Elizaren urtearen hasiera dugu, abendualdiaren hasierarekin. Hasiera ematen diogu urteari itxaropenarekin, itxaropen horrekin, ez da. Hau da jangoikoak gizakien ganako duen hurbiltasuna oroitzen dugu, hurbilda jauna. Eta hurbiltasun horrek gugan sortu duen itxaropena eta azkartu behar dugun itxaropena oroitzen dugu. Hortarako da abendualdia, ez da, itxaropena indartzeko, arnasteko, ez da. Alde batetik oroituko dugu. Jesus dela gurekin giza historian dagoen jainkoa gurekin. Egu berria. Eta beste aldetik, esaten dugu baita ere, egunero, datorrela gure bizitzara, ez da, Eukaristiaren sakramentua horixe dugu. Eta berriro etorriko dela. Eta orduan, zatoz Jesus jauna, esaten dugu behin eta berriz abendualdian, otoitz bada, ez da. Nolabait
esateko, jaunaren etorrera azkartzeko egiten dugun otoitza, ez da. Sufrimentutik, giza historian, eta fededunak, sentitzen duen sufrimentutik, egiten dio dei jaunari, zatoz, Jesus jauna. Zabal otoizerua, eta lurrak zorrarazi dela zala salbamena. Etorbe dizure erreinua, ez da. Ager jauna gure artean, zure besoak, askagaitzan. Hoxe da, zatoz Jesus jauna, baina dei larria da. Hori esaten degunean, bihotzean, ez gaude ondo baldima gaude, zerren beharra ez baldima dugu. Orduan ez dugu esango benetan, zatoz Jesus jauna. Hemen aurrean jarri deguna, ze behar dute? Ze behar dugu? Ez gaude ondo. Entzun degun evangelioa, ez da, evangelio hizkuntza, esaten da, apokaliptikoa do, irudi asko ditu, baina erabiltzen dien hitzak, ez dira edozer gauza, ondo pentsatutako hitzak dira, seinaleak izango dira. Seinaleak, gertakizunak, ez da. Bueno, eta behai jartzen, izarretan da, ilargia, eta, seinaleak. Argitasunik gabe geldituko zerate, geldituko sentituko dezute, argi gabe, ilunpean gelditzen zeratela. Eta itxasoak urru egingo du. Itxasoa, Israeldarrentzat zan gaizkiaren irudi, olatuak, itxasoa. Horregatik aipatzen du, seinaleak izango dira. Eta esaten du, arnasari gabe geldituko da jendea. Eta egia da, gure garaiek ere ematen dute apokaliptikoak direla, ez da. Hau da, aipatzen, egoera personalak ere badaude, bakoitzak dakigu geure buruaren barri esaten dugu, eta nondik esango genduken bakoitzak gure mugetatik, gure familia egoeretatik, gure gazte, gure ume ikusita esango genduke Jesus, zatoz Jesus jauna, ez da. Egoera personal badaude, baina hor dago pandemia hau, ez da. Berriro ere indartzen ari dena, egun hauetan, ez da. Eta horrek sortzen duen zalantza hori, bildur hori, ez da. Hor daukagu krisi humanitarioak, ez da. Atzo eraneun bertan, aita santua berriro dio, Mediterraneo itxasoa, kanposantu bat bihurtua dago, etorkinen, arrefuxiatuen egoera, eta horren atzetik dauden egoera, benetan larriak herri horietan, ez da. Ez ditugu ikusten, baina ondorenak ikusten ditugu. Krisi klimatikoa izan da esan nahi gera, eta badirudi gainea horren ondorenak ere hasi gerala sentitzen. Seinaleak esan nahi du gizakiok gure bizitzan hainbat egoera badaugo esateko ez gaude ondo. Hori sentitu dezakegu benetan, gertakizun larria dira. Guk gaur oroitu nahi dugu gure eukaristi hontan. Oroimen apala izango da, baina La Palmako sumendia. Ez da. Hilabete hauetan nahi entzun eta entzun. Egoera hortatik esan nahi dugu gaur. Zatoz, Jesus jauna. Sumendiaren egoeraren berri bai. Badaukagu. Laba dala, errautze dala, ez dakizer, lurrikara, datuak, ematezego. Baina personen egoeraren berri emate altzaigu. Zenba gelditu dira etxei gabe, non daude? Lurri gabe, lani gabe, ze egoeratan daude, baldakigu, zerbait. Ezer gutxi. Esan nahi dut, egoera hortatik gaur esan nahi genduke zatoz Jesus jauna. Sartua gaude, ebentualdian, baita ere, gizarte mailan sal erosketaren kanpaina berritzen, ez da. Egu berri komerziala, ez da. Guk berriz, nahiago genduke, nahiago dugu,
egoera hoietatik jaunari esan, zatoz Jesus jauna, gure giza egoera larrietatik. Eta aurreneko igandean, hori esatean, ez gaude ondo, seinaleak, gertakizunak, ez dira gauz abstrakto batzuk. Aurreneko igandean, esango zaigu, baina ez erori etsipenean. Hori, baina eta berriz, ez galdu itxaropena, izan bihotz, eta jaso burua hurbiltzen ari bai da zuen askapena. Eta hurbiltasun hori jainkoarena da. Lainoen artean datorren hori ere da Daniel profetaren ikuskizun bat, eta aipatzen dute, behaiek oso ondo dakite esaten nahi diran, baina hori da, ez da, Daniel profetak ere esan zuena, Jesuseri buruz esaten da, ez da, izan bihotz. Jainkoa ari da salbatzen, hurbilda jangoikoa. Naiz eta egoera iluna zalantzaz betea izan, itxaropena fedetik, jainkoaren hurbiltasuna sinistetik sortzen da. Beraz, aurreneko igandeko mezua, ez erori etsipenean. Eta dena den esate zaigu baita ere, zabiltzate kontuz, zaindu zeuren buruak, zeuen barrua, zeuen egoera, zaindu. Hain zuzen pandemia hontan beste gauza ez zaigu esan. Zaindu, zainketa, zein garrantzi handia du. Zabiltzate kontuz. Ez bedi, zertan euki behar da kontuz da. Ez bedi moteldu zuen bihotza. Eta nola moteltzen da gure barrua? Bi gauza aipatzen ditu, ez da? Egia da. Bueno, bizitza hontako entretenimentuak eta gauzak hortan jartzen baldin badana, gure bihotza anestesiatu egiten da, eta sentiberatasun horiek galdu egiten dira, ez da. Entretenimentuak aipatzen ditu. Eta bizitza honetako kezkak, baita ere, kezkak nagusitzen direnean, bildurra nagusitzen direnean, etsipenean erortzen direnean, laino bat bezala gure zurreta laino sartzen danean etsipena hori da. Zabiltzate kontuz, ez bedi moteldu zuen bihotza. Eta emate zaigu gonbedio bat, hortarako zer egin. Egon erne eta egin otoitz. Egin otoitz. Zutik egon ahal izateko. Ez dira improvisatzen gauza hauek, ez da. Sortzen dira fedetik. Fedea esnatu, behin eta berriz, esan nahi du, otoitzei. Zutik jarririk otoitz. Gure fedea aitortuko da. Eta eliz osoarekin zatoz Jesus jauna esaten digu gaur ere gure otoitzean.
Eskaera bakoitzari erantzungo digu zatoz jauna gu salbatzera. Munduan bakea nagusitu dadin eta izadiaren aberastasunak gizaki guztientzat aurrera bide eta ongi izate bilakatu daitezen. Egigun otoitz. Zatoz jauna gu salbatzera. Gaixotasuna naiz barrengo sofrimendua nozitzen dutenek, aurki dezatela gugan jaunak bere etorrerarekin guztiontzat dakarren bakea. Egigun otoitz. Zatoz jauna gu salbatzera. Hemen gauden guztiok arretaz bizi gaitezela beti, ezek ez gaitezen urrundu jaunaren zai egotetik. Egigun otoitz. Zatoz jauna gu salbatzera. La Palmako biztanleriaren egoera larria ez dezagun ahaztu eta erakundeen eta guztion laguntzaz itxaropena piztu izatela herri hartan. Egigun otoitz. Zatoz jauna gu salbatzera. Eta Eliz osoan bizitzen ari geran sinodoa. Izan dadila itxaropen berri baten sortzailea. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta, dakarzkizu gundoaiak. Egizu, ogi ardo hauekin orain bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia. Zure erospenaren betiereko sari gertadakigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza jaunagan dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da eta zuzen
egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi tabetikuk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun saria. Horregatik aingeru eta goiaingeruekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure giztina, Osana, zeru goienetan. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu. Eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dana. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabadorik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio Gotzaiarekin, eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Eta izan gogoan, jauna, gure artetik zuregana joan zaizkigun gure senide hauek. Luis Mari Odriozola,
bere heriotzaren aurreneko urtemugan. Da Gregori Zudupe, Jesus Larrañaga, Begoña Larrañaga, Magdalena Odria, Libe Urzelai, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Sofia Juaristi, Margarita Errasti, Jesus Mari Lete, Cecilio Arambarri, Benita Aperribai, Orue Sagasti Arzallus zendian hildakoak, Joaquin Aldalur eta Kandelaria Bala. Semerekin bat egin diren ezkero. Biztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eta hildako gure senide guztiak ere harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide eta jarraitzaile fededun izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako gia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, gainean atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zeure lizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Eman herriari pakea, eta lizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Erruki jauna, erruki jauna,
emaiguzu bakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotza, ona hemen Jesus jauna, Jangoikoaren hurbiltasuna gure artean. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat asendatuko naiz Corpus Domini nostri. Kristoren gorputza. Amen. Gurekin bidea, gurekin jauna, zurekin bidea dena da ona. Gurekin bidea, gurekin jauna, zurekin bidea dena da ona. Gurekin bidea, gurekin jauna, zurekin bidea dena da ona. Gurekin bidea, gurekin jauna, zurekin bidea dena da ona.
Egin dezagun otoitz. On egin diezagula, jauna, orain ospatu degun sakramentu honek. Eta egizu mundu honetako gauza ieskorren artean erromez gabiltzanok, zeruko ondasunak maita ditzagula, eta hoietan jardezagula gure bihotza. Jesu Kristo, gure jau. Eta apaizaren behikapen hartu. Abez dezagun, Jangoikoaren hitzak esaten digu behin eta berriz, itun berrian hori errepikatzen da, abendu aldian, bereziki egin otoitz, egon erne, egin otoitzeten gabe. Bueno, gogoratu oroitarazi besterik ez, ostiralero, arratsaldeko 7:00 otoitz isila egiten degula, eta hori dala hain zuzen abendualdiak eta bizitzak, orokorrean eskatzen diguna, zentzuz bizitzeko, zentzuz eta bihotzez. Beraz, hori oroitarazi hori bakarrik. Eta orain bai, kantatu dezagun. Erromezen arreba, bideko Andre Mari, gure fede bidean, zuzeu ibiltari, emaiozu bihotza, zure bideari, zure aintza dezagun, helmugako sari, zure aintza dezagun, helmugako sari. Erromezen arreba, bideko Andre Mari, gure fede bidean, zuzeu ibiltari, emaiozu bihotza, gure bideari, zure aintza dezagun, helmugako sari, zure aintza dezagun, helmugako sari. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jainkoari. Ta igande ona igaro.